Bueno, ordua izan da asteragoaz, arratzaldean guztioi, ongi etorriak izan zaitezte Sabino Arana Fundazioaren egoitza honetara eta eskerrik asko hemen izateagatik. Baina nola ez, esker berezia eman nahi diet, bai Juan Jose Ibarretxe lehendakariari, Kirmen Uribe ez daukagu hemen, baina pantailan izango dugu, ez dakit entzuten dagoen, eskerrik asko Kirmen zeuri ere, Andres Urrutia, Kike Amonariz, eskerrik asko gure gonbidapen hartu eta hemen izateagatik. Bertan daukagu, Kirmen, arratsaldeon, Bilbotik. Bueno, continuando con el ciclo de las grandes transformaciones que se han desarrollado en Euskadi, con el que arrancamos el pasado 16 de septiembre, hoy trataremos la transformación cultural. La cultura vasca y el euskera han sido claves en la configuración y en la cohesión social de Euskadi en las últimas décadas. Nuestros invitados e invitados de hoy, el lehendakari Juan José Ibarretxe, actualmente presidente de la Fundación Agirre Lehendakaria, el escritor Kirmen Uribe, el presidente de Euskaltzaindia Andrés Urrutia y el filólogo y sociolingüista Kike Amonarriz abordarán los planes y las dificultades que la normalización del euskera y de la cultura vasca, hasta hace pocas décadas relegadas al ámbito familiar, en la actualidad buscan asomarse a horizontes más amplios que los tradicionales. Juan José Ibarretxek eraldaketa kulturan guztietan kulturak berak duen garrantziaz eta gure nortasunari eusteko beharraz hitz egingo digu gaur arratsaldean. Beste alde batetik, Kirmen Uribek etorkizuneko arteak eta kultura izeneko hitzaldia emango du, idazlearen ikuspuntutik, besteak beste Bilboko arte ederren museoko erakusketa iraunkorra berrantolatzen diharduela aintzat hartuta. Euskaltzainburuak, Andres Urrutiak aldiz, euskararen batasunak euskarazko kultur industriaren sorreran eta garapenean izan zuen eragina azalduko digu gaur arratsaldean. Eta azkenik, Kike Amonarriz, euskararen egungo egoera soziolinguistikoagaz mintzatuko da. Krisiaz, gizartearen zati batean, euskaldunena ere bai, euskararekiko oskeriaz eta egoera hori iraultzeko jauzi kualitatiboa emateko beharra. Besterik gabe, barriro be eskerrik asko guztioi, badaukazue zuen aulkietan uste dut daukazuela galderak egiteko, ez esaten diatez, baina norbaitek galdera idatziz ipini nahi badu, eskatu edo bestela bukatzean egiteko aukera izango du. Eta orain, Ainara Zelaiari emango diotitza Sabino Arana Fundazioaren lehendakari ordea, eta berak kontatuko dizue pizka bat zehatzago nortzuk diren gure gaurko gonbidatuak. Kaixo, arratsalde on danori, gure lehengo gonbidatua aurkezteran atortzue, danotak izuenez, bera Juan Jose Ibarretxe da, Eusko Jaurlaritzako lehendakaria izan zen, 1989tik 2009ra, aurretik Jaurlaritzako lehendakari orde, Arabako Batzar Nagusietako lehendakaria, eta bere jaioterri den Laudioko alkatea ere izan zen. Es licenciado en Ciencias Económicas y presentó su tesis titulada El caso vasco, un modelo integral de desarrollo humano sostenible en 2010. Actualmente preside la Fundación Agirre Lehendakaria eta horrez gain, ekonomiako irakasle bizitaria da Puerto Ricoko Unibertsitate Interamerikarrean. Beste barik, denbora galdu barik, Ibarretxe jauna, zurea da hitza. Eskukoa ekarriko igete, baina tartean hemen egonda nire lehenengo hitzak Juan Mari Atutxa eta sendiaren txat, eta begoinaren txat ere nola ez, agur eta ore. Eta hemendik aurrera ziko naz, ordune daukagu gutxerera, 8 minutu zuk esan, badukat eiteko, nik nahi hau dut hemendik egitea, pantalla ikusteko, beste alde batetik. Sentitzen dut. Mundua, aldatu egin behar dugu, porque hemen bakizu, betiko mapa munti, oain arte erabiduguna, beti ikusi Europan, non dago?
hemen erdin, ez da? Mundua ez da horrela, ja. Bixik eta, hau. Eta, bueno, ikusiko gu. Guda madarikatu eta inuman hau bukatu ondoren non gedatuko den Europar Batasuna. Geopolitikoki nik uste dut, hemendik aurrera, erabi behar dugun mapa hau dala. Bueno, hortik aurrera zer ikasi dugu azken 10 urte hauetan? Bueno, pues ikasi dugu hau, da kontraesan ematen du dela, ez da? Gizarte global batean erantzuna lokala izan behar dela, baina horrela izan behar da. Gizarte global batean erantzun lokala dela. Eta orduan, la formula kimika, ikerketa, garapena, eta berrikuntza, gehi, kultura. Zuk aportatzen ez bauzu zureka, polinomio, amerikanok esaten duten modun, as a whole doesn't work. Polinomioa azken batean martxan ipinteko eta gauzatzeko oso importantia bakotzaren K ipintzea. Gu gure K, beste herri batzuk, beraien K. Baina hoi ez da ja, lehen komentatu duena, hau ez da ja guk pentsatzen duena, hemen duzue bere garaian Helen Clark izan zen presidenti ordea, izan zen New Zealand, eta beak esaten zuen, ez da? Kultura es un aspecto vital del desarrollo de su rayo humano y para vivir vidas que merezcan la pena, la gente tiene que tener libertad para decidir, además de su identidad, aquellos aspectos que le definen, que le presentan al mundo. Orduan, identitatea ez beste identitateekin borrokatzen, bizita, koexistitzen, kohabitatzen. Hoi da, ideia. Eta, bueno, hazinen gu bakarrik, baina hau da gure familia. Momentu honetan, hau da gure familia. Gara ja, familia numerosa, gara, ja. Lan egiten, gauza hauekin. Bueno, eta hemendik aurrera, ideia batzuk ez da, txikiak dia, bai. Baina aldatu inda, paradigma aldatu inda, begira, 80. hamarkada, hoi izan zen leloa, lo global, la nula, lo local, zeuek, gogoan duzu ez, ina guain aldatu inda, eta 21. mendian, local moves the world. Not the world, but the world. Lokala, mugitzen dila mundua. Eta hori ere ez da guk pentsaten duguna, ni naiz bakizu, abertzale, xenofobo, racista, independentista, secesionista, eta bar, ez Stiglitzek ez da nacionalista vasco, eta beak pentsatzen du que los países que más se han beneficiado de la globalización han sido los que se hicieron cargo de su propio destino. Zuk, edo zeuek ikusten bauzu, momentu hontan IDH edo innovazio index mundun zehar, aurkituko duzu nola top 10 horren barrun 7 edo 8 txikiek ere gu gare modukoa. Bueno, beste pausu bat, nor. Gure izena, begira, guk debatitzen zein da gure izena, Euskadi, Euskal Herria, Baskonia, akaso desberdina dira? Zer egin dugu diszipuloak, desnaturalizatzea konzeptuak. Izen flotante daukagu. Izateko kanpoan, igual barrun ere izan bergara, lehenengo, ez da? Eta ez gara. Nor, pues, hau, herri bat, garbi, kultura bat, bai, hizkuntza bat, bai, baina, bueno, oain arte, eraiki duguna, ondo edo gaizki, baina eraiki duguna errespetatu egin behar dugu. Eta hori zer da, herri bat, 3 erabakitzeko anbituak. Eta hori da, eta horrela izan behar da, eta horrela egin behar duguna, ez dakiz ere izangoen, baina 3 ámbito de decisión. Nondik, hau oso importantia da, jakitea nondik nora, jakitea, eta zentorretan ikustutu oso importantea dela, jakitea 19. mendian, foruak edo eskubide historikoak abolitu aurretik, guk geneuskala batez ere 3 esan ziren, ez da? Osea, galde batetik izan zen, bueno, hortze nola gaude, baina batez ere izan zen, bueno, alde batetik pase forala, edo, CVDP no se cumple, exención política, exención militar,
ez genuen egiten soldautza Espainiako armadan edo ejertzitun, eta hirugarrena exención fiskal, konziertu eta konbenio. Gure arbazuek esaten zuten modun, reminiscencias, reminiscencias. Eta hori oso importantia da, zergatik, azken batian, hemen Herrero de Miñón, hoitzen zen padre de la Constitución, eta nire lagun ona gaina, eta beak esaten du, ¿no? Los fueros no pudieron ser ni confirmados ni abrogados, porque son la expresión jurídica de la identidad de un pueblo y cosa tal cae fuera del alcance del legislador en tanto no se suprima la existencia del pueblo mismo. Bueno, pues, garbi dago, ez da? Baina hortik horrean ikustut oso importantea dela nora. Eta hitz egin dugunean adibidez autogoberno ekonomikoari buruz. Autogoberno ekonomiko, autogoberno politiko da arbola, da adar bat bestik ez da. Bestik ez da. Eta zentroretan garbi euki behar dugu, mundu berri batean gaudela, eta zentroretan aldatu indela planteamientua, ez da? Lehen aukeratu genuen, eta oin aukeratuak. Aukeratuak izatea, pasatu indela gure mundua. Eta horretako kultura da bidea, lehen komentatu guna, ez esprezion artistika bakarrik, bizita hezkuntza, osasuna, ekonomia, giza garapen iraunkorra, baliabideen optimizazioa egiteko, hor bai, ekonomia sartzen da, edo estrategia sartzeko eta gauzatzeko modua. Oso importantea da, aztertzea zergatik hartzen ditugun erabakiak. Eta nola daude lotuta gure kulturarekin, eta bakotzaren kulturarekin. Kultura da klabea. Erabakitzeko A, B o C informazio berberarekin lehen ikusi dugun modun. Eta ardatzak zeintzuk diren, pues garbi, hizkuntza eta autogobernua. Eta ez da hui hau. Zeintzu horretan, da, azken batian, erabi behar dugu inteligentziaz gure hizkuntza, alde batetik, eta beste alde batetik gure autogobernua. Autogobernua eta dana, formulatzen badugu, orduan bai, polinomioa, I más D más I más K polinomio horrek, orduan bai, funtzionatzen du. Eta, karo, autogobernua ez da, bakarrik autogobernu ekonomikoa. Konzertu ekonomiko oso importantea da. Batzutan esaten dugu, odola dela, ez da? Gorputzaren odola dela, bai? Baina kontuz, hubo concierto y convenio desde 1878 hasta 1979 y 80 en Navarra y Araba, y en Guipúzcoa y en Vizcaya hasta 1937. A partir de entonces se quedaron provincias traidoras. Baina galdera da, hubo autogobierno? Orduan kontuz. Autogobierno askoz gehiago bai da. Zentzu horretan, begira, hau da, pertsona bat, baina ez duke zer, ez da? Ipintzen badugu hain, hemen, sistema sanguineo, odola, ekonomi itunak, konziertu eta konbenio, bueno, daukagu la sangre del sistema, esaten dena ez da, baina ipinten ez badugu ezurrak, instituzioak, eta ipinten ez badugu muskuloak, kompetentziak, zer gertatzen da, ez daukagula pertsona bat. Pertsona bat eukitzeko, bai odola bai, baina euki behar dugu ezurrak eta kompetentziak. Eta orduan bai daukagu autogobernua. Nik uste dut hori oso importantia da. Ni ekonomilaria naz, Baina kasu honetan, ekonomia bigarren lerroan geratzen da, Herri bat izateko, pertsona bat izateko, arbol horren, zuaitz horren, adar, besterik ez baita. Eta hurrengo, nola nugu? Ondo, bale. .eus, agendan dau? Gu agendan gaude? Munduko agendan gaude? Hori da galdea. Nik uste dut ezetz. Nik uste dut ezetz. Gure zentroren helburua da munduko plazan kokatzea gure herria. Ez da ulako kokatute. Baina azken batean gure esfortzu oso sumia da. Denon artean egin behar dugu. Inglesek esaten modun all together not at all. Elkarrekin edo ezerrez. Eta hogein arte ez du egin. Dana benetan munduko plazan egoteko. Eta begira Francisco
Eta santuak esaten zuen bere garaian, ez da? Beak esan zuen, eta erabilzun geometria, erabilzun identifikatzeko ia nola zeon geopolitikoki mundua, ez da? Eta beak esaten zuen, una globalización que enriquezca es como un poliedro, todos unidos bai, baina cada cual conservando su identidad. Baina, horrez gain berak esaten zuen, la globalización malentendida, la actual, es como una esfera. Todos los puntos son iguales, todos equidistantes del centro. La centralidad. Baina zentralitate hori batzutan ka horren kontradua. Eta egia esan da nik uste du momentu honetan gu esfera gara eta nire ustez poliedro izan bar garala. Hori da. Etorkizunari begira nik pentsatzen duana. Eta konklusioa nik erabiltzen dut, behin klasetan erabiltzen dut, emakume fantastiko horrek esaten duna, ez da? Mafaldak esaten duna, hori ere, bakixu, eitxeko, emateko, behar dioguna autoreari. Ikasi egin behar dugu irakurtzen bestela, dana sinesten dualako. Pues hori. Pentsaten dugu jakin badakigulako irakurtzen, baina ez dakigu. Bale, eskerrik asko. Eskerrik asko lehendakari, batez ere denborara ondo neurtu eta indozuleko. Nabaritu da. Bai, ez dakit zein izan den. Bueno, bigarren islaria aurkeztera goaz. Gure lehenengo islariak, alegia Ibarretxe jaunak, aurkezpen gitxi behar zuen, denongatik oso ezaguna dalako, eta esango nuke, bigarrenak ere oso aurkezpen gitxi behar duela, guztion artean oso ezaguna dalako ere, ezta? Kaixo, Kirmen? Kaixo, egunon New Yorketik arratsaldeon zuei. Hori da, arratsaldeon guretzat, egunon zuretzat, Kirmen, eskerrik asko hor egoteagatik, ondo entzuten bagaituzu. Ondarrutar batzuk badaude hemen gelan zuri entzuteko preste ere, osea, etxean sentitzeko moduen zauzela uste dut. Aurkeztera noa, Kirmen Uribe Ondarroan jaio zen, Arrantzalde familia batean. Espainiako narratiba saria irabazi zuen 2009an, New York Bilbao bere lehen novelagatik. Ordutik gora hogeitik gora hizkuntzatara itzulia, bere lanak Estatu Batuak, Frantzia, Erresuma Batua, Alemania, Japonia eta Txinan agertu dira. 2018an New Yorkeko liburutegi publikoak Ikulman dasketa beka eman zion. Geroztik New Yorken bizi da, eta New Yorkeko unibertsitatean literatura irakaslea da momentu honetan. Eskerrik asko Kirmen, hor egoteagatik, eta hurrengo 20 minutuak zureak dira. Eskerrik asko, Ainara. Eskerrik asko Itziar, dei hau egitearren eta nirekin kontatzearren, egun honetarako, ezta? Eta, nire hitzaldi hasiko dut, esanez, arratsaldeon guztioi, arratsaldeon lehendakaria, arratsaldeon Andres Urrutia, Euskaltzainburua, arratsaldeon Sabino Arana elkarteko kide guztiak, agertu zareten guztiak, izlariak, Kike Amonarriz ere badakit hor dagoela. Eta, orain ikusi dut, kultura sailburua ere, Bingen Zupiria jauna, hortxe dagoela, denoi arratsaldeon. Nire hitzaldia da, gehien bat, zango nuke jarrerari buruz. Ze jarrera izan beharko genukeen euskaldunok eta euskal sortzaileok datozen urteetan, ezta? Orduan, saiatuko naiz, nire lana zuei partekatzen,
Horrentz ingo dut. Desktop. Hau da. Baina, hori da. Bueno. Ikusten duzue? O ni ikusten dauzue bakarrik? Etorkizuneko arteak eta kultura ikusten da? Bai. Bale, ez milaka kilometrotara gaude, hor itxaso handi badago tartean. Bueno, hau da, proposatu zidaten titulua, eta nik oso ondo ikusi nuen, eta nire gogoetak hauek dira, 7 zatitan banatu dut, garaibateko, 7 bat hori kontuan izan da, eta hauxe da, lehenengo zatia. Chimamanda Ngozi Adichie, hau da, Nigeria aldeko idazle bat. Eta berak, TED hitzaldi batean, duela gutxi esan zuen, baditu hitzaldi desberdinak, baina behar bada ezagunena da, esaten duen bat, nolabait kontakizun bakarra arriskutsua dela. Munduaren kontakizun bakarra arriskutsua dela. Eta berak esaten du, munduan hainbat kontakizun daudela. Herri bakoitzak bere kontakizuna duela, eta kontakizun horiek ikusgarri bihurtu behar direla. Mundu osoarentzat. Berak Afrikatik idazten du, eta nolabait bere hitzaldian esaten zuen, Afrikarren ikuspegi jakin bat, aurreiritzi jakin batzuk badaudela, eta aurreiritzi horien kontra egiten saiatzen dela bera, ezta? Orduan, euskaldunok ere hortik joan behar dugu. Kontakizun asko daude munduan, eta gure kontakizuna ikusgarri bilakatu behar da. Gure historiaz oso gutxi dakigu, baina guk Euskal Herrian, euskaldunok, askotan kontatu digute gure historia kanpotik, nolakoa garen euskaldunok, zer egin dugun, zer ez dugun egin, eta abarrez. Eta aurre iritzi asko egon dira historian zehar. Bi gizon hauek, nortzu dira? Ez dakigu. Bata da Manu Sota izan zen Antoni Lealarekin batera New Yorkeko lehenengo ordezkaritza sortu zuena, hemen, 1939an, eta ondokoa dugu Txomin Letamendi, euskal gudari eta gero erresistente bat, ezta? Ez dakigu oso iaia ezer belaunaldi ari buruz. Gaztei galdetuta, nor da Manu Sota, nor da Antoni Irala, nor izan zen, edo zer izan zen Eresoinka kultura taldea, ez dute jakingo. Orduan, gure helburua da gure historia kontatzea. Ni horretan saiatu nintzen, elkarrekin esnatzeko ordua nobelarekin, hor kontatzen da Karmele Urresti, Txomin Letamendi eta Manu Sotaren bizitza, eta batez ere Euskal Herria nolakoa izan zen 20ko hamarkadatik 60ko hamarkadetara. Euskal pizkunde agertzen da, kulturalki egon zen eztanda ikaragarria musikan, artean, literaturan, sekulako sortzaileak sortu ziren, baina gerrarekin dakizuen bezala hori eten egin zen. Exiliora joan ziren asko, eta fusilatuak eta kartzelaratuak ere asko izan ziren, eta horrek estigma bat sortu zuen, ezta? Sortu zuen mina, sortu zuen nolabait lotxa, gure buruaren lotxa sortarazi ziguten. Orduan, kontua da guk geuk gure historia kontatu behar dugula. Eta gure kontakizuna, euskaldunon kontakizuna eraiki behar dugula eta gero nazioartean zabaldu, ez? Lotxarik gabe eta konplexurik gabe. Elkarrekin esnatzeko ordua hau, adibidez, pelikula bihurtuko da, orain Asier Altuna zinegileak egingo du filma, eta hori mundu osoan ikusteko aukera izango da. Nola bizi izan genuen euskaldunok urte guzti horiek. 2.
Bueno, hauek ezagutuko dituzue, bada espada pixka gehiago. Hauek dira Gabriel García Márquez, bueno, hor dago Mario Vargas Llosa, eta bueno, boom, Latinoamerikarreko kideak dira. Eta hortxe dago emakume hori, Balcells da, Carmen Balcells. Bueno, booma, Latinoamerikako booma, hasi zen, Latinoamerikarrak beraien literatura baloratzen hasi zirenean. Literatura modernua egiten zuten, ausarta eta harridura sortu zuen horrek munduan. Hala ere, Gabriel García Márquezek esaten zuen berak, bere amonak bezala kontatzen zuela mundua. Carmen Balcellsek, Kataluniako agente literario batek, balorean jarri zuen literatura hori munduan esanez kalitatezkoa zela. Beraz, etxe barruan baloratu zuten lehendabizi Latinoamerikan, eta gero, kanpoan, konplexurik gabe atera zirenean. Sinetsita zerbait zutela munduari eskaintzeko. Duintasuna eman behar diogu kulturari, gure etxetik hasita. Ezagutarazi gure sortzaileak eta besteen mailan baloratu. 3. Euskara. Euskara da gure arima. Eta bigarren mailakotzat hartu izan gaituzte askotan. Cervantesek berak barre egiten zuen Bizkaitik Madrilera joandako, euskaldun ari buruz, esaten zuen, barra egiten du ze gaztelania kaskarra daukan esan, baina ez du esaten mutil hori edo gizon hori elebiduna dela. Eta gaztelania bere bigarren hizkuntza dela. Orduan, aitak berak kontatzen zidan nola zigortu egiten zuten, gure aita ez daki noizkoa, ez da duela 2000 urtekoa, baina zigortu egiten zuten euskaraz egitearren eskolan. Orduan, orain, estigma horiek denak kendu egin behar ditugu, eta buelta emateko ordua da. Agertu da, duela iaz, agertu zen, Irulegiko esku famatu hori, eta hor ja euskarazko hitzak agertzen dira, ezta? Gure historia bera ere estaliarazi egin digute. Esaten zuten, bueno, hori euskaraz bai zehose bazegoen, baina ez gehiegi, oso hizkuntza, liburu gutxi dituen hizkuntza bada, eta bar. Baina, bueno, hori da bere historiagatik. Eta bere historia ere estaltzen ahalegindu egin direlako. Orain konturatu gara, duela 2000 urte euskaraz idatzi egiten dela. Euskara erakargarria da munduan, eta euskaraz eginda mundu anitzago baten alde egiten dugu. Lur planetaren ondarea da euskara. Lurra planetaren ondarea. Gure ardura da ura zaindu, aberastu eta partekatzea. Euskara da munduan berezi egiten gaituena. Hori ez ahaztu. 4. Historia momentu honetan gure alde dago. Eta Ibarretxe lehendakariak esan duen bezala, munduko agendan sartu behar dugu. Historiaren norabidea, orain, 21. mendearen hasieran, gure alde dugu. Gure historia azkenengo gure historian, 3 aldiz gertatu da hori. Jose Antonio Agirreren garaian, mundua alde genuen, erabat, Jose Antonio Agirre demokraziaren aldeari zen borrokatzen, eta munduko fascismoaren aurka zeuden munduko herrialde, pentsalari, intelektual guztiak Jose Antonio Agirrerekin zeuden. Balorazio ikaragarria zeukan Agirrek bai etxean eta kanpoan, nazio artean. 70. hamarkadan ere, bapatean historia gure alde jartzen da. Euskal komunitatearen alde, eta horrela lortzen dira, Franco hil eta gero lortu ziren edo berreskuratu ziren eskubideak. Baina, eta 3. momentua da orain. Indarkeria zegoenean, ez ginen ulertuak
munduan, baina orain bai. Oso importantea da hau. Ez dugu etsairik bilatu behar. Ez gara inoren kontra joan behar, euskaldunok. Aliatu asko ditugu, eraskotakoak. Gure estropada, gure kaletik egin behar dugu, inoren kalean sartu gabe. Baina bidea badago. 5. Argazki hau ere ezaguna da, hau da Rosa Parks, 1955 Alabaman, berak erabaki zuen autobusaren atzealdean etzela joango, aurrealdean baino. Baina hori debekatuta zuten bera bezalako Afrikar Amerikarrek. Ikusten duzue, gizon zuria dagoan, eta aurrerago dago Rosa eserita. Rosa Parksen keinua 1955 garrantzitsua izan zen, baina ez soilik Afrikar Amerikarrentzat. Mundu osoan izan zuen hitza da. Mundu hobe bat nahi dutenen artean. Guk egiten dugunak, orain, euskaldunak, euskara sortzeak, Euskal Herriko ikuspegia emanez, ez da soilik guretzat garrantzitsua. Munduko beste jende batzuentzat ere bada. Duela gutxi egon nintzen Princeton Unibertsitatean euskarari buruz eta euskal kulturari buruz hitzaldi bat ematen. Irakasle bat etorri zitzaidan esaten, Estatu Batuetako jatorrizko herrien artean, badakizue, New Yorken bizi zirenak Lenape izeneko herria zen, New York, New Jersey tarte horretan. Gero denak eraman zituzten Oklahomara, sekulako jazarpena bizi izan zuten, eta Princetoneko hitzaldia entzun eta gero, irakasle batek esan zidan, euskal eredua, zuek egin duzuena zuen hizkuntzarekin, sekulako eredua da Lenape bezalako herrientzat, edo New Mexico hitz egiten diren beste hizkuntza batzuentzat, edo munduan zehar barreiatuta dauden, eta beraien buruaren balorazioa bigarren mailakotzat jarrarazi dioten beste hainbat herrientzat. Orduan, guk egin duguna, gu egiten ari garena, ez da soilik guri begira, hori ere garrantzitsua da, euskaldunoi begira egiten baitugu, gure komunitatea indartu behar dugu. Baina munduan, jendea, guri begira dago, Gu geu izan da, euskaldun izan da, munduan hitzago eta justuago bat ari gara eraikitzen. Munduko eguteran kokatu nahi nukenik Euskal Herria eta euskal kultura. Joagizue, hor baserrien ezaten da, egutera eta laiotza, ez? Eguzkialde eta ospela, ez? Egutera da, eguzkia ematen duen zelaiaren partea, eta laiotza da, sekula eguzkiak ematen ez duen zelaiaren partea. Guk, euskaldunok, hor dugu tokia. Eskubide zibila defendatzen dituenak, berdintasunaren alde dagoenak, planetaren biodibertsitate kulturala maite duenak, gutxiengoen eskubideak errespetetzen badakienak, horrek beti ulertuko gaitu. Eta guk, gure burua ikusgarri egitean, isilduak egon diren beste batzuei indarra emango diegu. Benetan, ez dago argudiorik munduan gaur egun, gure asmoen aurka egingo duenik. Orain ezin da esan hizkuntza txikiek ez dute zentzurik, orain ezin da esan, ez du zentzurik euskaraz idazteak, dagoeneko hori ez didate galdetzen, ez dute galdetzen. Denok, Estatu Batuetan, New Yorken, jende guztiak ikusten du oso naturala euskaraz ikastea, eta gainera, idaztea parkatu, eta gainera, esate dute, ze derra, zuk hori egitea, edo zuek hori egitea, eta gainera, guri erakustea badagoela aukera hori, ez? Euskaraz idatziz, itzulia izateko, eta ibilbide nazioarteko bat egiteko. 6. Hau da, New Yorkeko liburutegi publikoa, garai bateko, Alejandriako liburutegia bezain ederra da, 6.000 liburu dituzte hor azpian,
Eta New Yorkeko liburutegi publikoak ematen du idazketa beka bat, horra aurkezten dira 15, aukeratzen dituzte 15 lagun, bakarrik. Horietatik 5 dira idazleak, mundu osokoak, eta niri okurritu zitzaidan, buruatu zitzaidan, horra aurkeztea. Beraiek, New Yorkeko liburutegiko arduradunek, bazekiten nire egitasmoa ikusita, proiektua ikusita, hori euskaraz idatziko nuela. Eta hala ere, mundu guztiko beste hizkuntza guztien artean aukeratuz, onartu egin zuten. Orduan, badago jendea entzuteko prest, badugu parkatu jendea gu entzuteko prest. Zabalik dago mundua. Kalitatea da bidea, kalitatezko gauzak egin behar ditugu, euskaraz, originaltasuna, eta gure arima ahaztu gabe. Aliatuak bilatu, talde lana egin, ez soilik euskaldunen artean. Gu bezala sentitzen duten herri eta komunitateen artean lortu behar ditugu loturak. Beste behin liburutegian galdetu zidaten, baina, zure hitzaldira norri etorriko da, euskaldunak etorriko dira. Eta nik esan nien, nik New Yorken ez diet soilik euskaldunei hitz egiten, hoiei ere bai jakina, baina nik hitz egiten diet mundu askotariko eta askotariko baten alde dauden guztiei. Orduan, horrek ja asko zabaltzen du mapa. Euskal idazle bat entzutera ez dira soli joango euskaldunak. Joango dira, kulturan interesatua daudenak, hizkuntzetan interesatua daudenak, edo zure idazteko eran interesatuak daudenak. Gainera, gutxitua izan den hizkuntza batean idazteak badu abantaila txiki bat ere, ez? Guk gauzak bestera batera idazten ditugu. Beste idazteko era bat daukagu, ausartagoa askotan, modernoagoa askotan, ez? Aukera dugulako, nolabait esan, negozioaren presiotik kanpo idazteko eta saiatzeko gauzak diferente egiten. Ez soilik etekinetara begiratuta, ez? Etekin zenbat saltzen duzun, zenbat liburu saltzen duzun, ez? Gauza horietara begiratuta. Orduan gertatzen ari da, hizkuntza txikietan, edo hain handiak ez diren, hegemonikoak ez diren tradizioetan idatzitako liburuak direla orain literatura unibertsala aurrera eramaten ari direnak. Edo gutxiengoek idatzitako literatura da, edo herri txikietan idatzitakoa, edo hizkuntza ez hain handietan idatzitakoa. Orduan, ez ahaztu. Garenagatik gara erakargarriak. Ez dugu kanpokoa kopiatu behar. Modernoak izan bai, munduan zer gertatzen ari den hori jakin, forma berriei zabalik egon, ikasi, kanpotik ikasi egin behar da. Baina ez idatzi edo ez sortu besteen moduan. Ezin gara izan guztiz asimilatuak. Gu geu izan da gara erakargarriak. Eta hori, bikaintasuna bilatu behar dugu geuretik. 7. Matxe. Hau ondarrotarrek ulertuko dute. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Kirmen. Bertondeko guzen ondarrutarrui galdetuko etzakue hori maite horri azken hori azaltzeko.
eta eskerrik asko benetan gurekin egoteagatik arratsalde honetan. Orain tartetxo bat egingo dugu, 10 minutuko tarte txikitxo bat, kafe bat hartzeko, arin, eta bueltauko gara gure azkenengo bi islariei ere entzuteko. Oso ondo. Jarraitu egingo dugu gure saioarekin eta gure hurrengo islariarekin, kasu honetan Andres Urrutia jauna. Dakizuenez, Andres Urrutiaren lan ibilbidea jakintza arlo anitzetan garatu da, besteak beste, zuzenbidean, euskaltzaindian, letretan eta abarretan garatu da. Eta horietan guztietan euskararen sustapena eta normalizazioa bultzatuz. Notario de profesión, profesor de la Universidad de Deusto y presidente de la Academia Vasca de Derecho, Andrés Urrutia se ha significado en la defensa de la singularidad y valor del derecho civil foral vasco y en la difusión del euskera en el ámbito universitario y jurídico. Es autor de diferentes publicaciones relacionadas con el euskera como lengua jurídica, amén de una amplia producción literaria en la que destaca asimismo la edición de autores clásicos en euskera. Andres Urrutia euskaltzainburuak euskal gizartearekin etengabe harremanetan dagoen euskararen akademia bizi eta dinamikoaren eredua sustatu du. Andres, zeurea da hitza, horrengo minutuak. Arratsalde on guztioi. Gogora ekarri behar dut, nahi eta nahi ez, Juan Mari Atutxaren kontua, besteak beste, bere emaztea guretik joan delako eta orduan besarkada handi bat eta nola ez, doluminak. Bestetik hori hasi eta gero horrekin batera hortxe daukazuet zerbait eskerrak ematea, Sabin Arana Fundazioari besteak beste gonbitea luzatu egin diguzuelako eta hemen gaudelako. Aurrekoak entzun eta gero, nirea behar bada askoz atzera eraginezkoa izango da aurrekoena baino. Gurean, eta hala naita, esan dudalako, euskeratik euskarara. Seguru nago, hemen gauden guztion artean, euskeratik euskarara izatea, behar bada bitxikeria izan daitekela. Aldiz, eta eraldaketa kulturala, esaten denean, benetako eraldaketa kulturala ekarri zuen prozesu horrek, hau da, euskeratik euskarara igarotzea. Gaur egunean euskara erabiltzen baldin badugu, gu normalean, kalean eta lagun artean euskara erabiliko dugu, dudarik gabe. Maila idatzian ez nago hain seguru, euskera ala euskara erabiliko dugun, batez ere testu formal batean. Ze ekarri du horrek? Eta ez da bakarri letra bat aldatzea. Horrek atzean daukana da historia bat. Eta zein da historia hori? Hor azpititulua jarri den bezalaxe, 70, 80 hamarkada horren eraldaketak. Hain zuzen ere, euskara batua, nik nahiago izaten dut euskara estandarra ditzea, besteak beste euskara batua oso behar bada esamolde markatua delako, eta sarri askotan euskara batua aipatzen dugun bakotxean, euskara batua versus euskalkiak. Beraz, niretzat euskara batua versus euskalkiak ez dauka inolako logikarik, euskara batua eta euskalkiak. Bibiak baitira, dudarik gabe, gure ez bakarrik ondarea, espada realitate bizia. Bestelan, gogoratu Nueva Yorketik esan zaiguna, maite. Bizitasun horretan daukatenik nire helburua eta bizitasun horrek nola garatu duen bere edukia batez ere niri egokitu zaidan urte bitarte horretan.
Lehen Ibarretxe lehendakariak bere polinomio famatu gurea, polinomio hori lehenengoz entzunionean egia esan behar baldin bada inpaktatuta geratu nintzen. Espainuen IKT, bakizu, ezagutzen genuen, baina ez IKII eta gero K. Eta azkeneko K horretan, berak kokatzen duenean hizkuntza, euskara, nik egia esan behar baldin badot nahiago nuke bera den moduko optimista izatea. Ze batzutan euskara markatzen dugu gure kultura, euskara eta autogobernua markatzen dugu gure kulturarako, eta gero egunerokotasunean konturatzen gara euskara bera batzutan giltza baino azken batean baztertuta dagoen zerbait dauela. Baztertuta esan nahi honetan, hau da, nolabait lehen mailan ez dagoena, agendan ez dagoena, bere hitzak erabiltzeko. Eta agendan jartzea ez da izango erreza, ez da izango, ez da izaten ari da erreza, ari gara, baina horlako gizarte prozesuak, prozesu sozialetan denbora eskatzen da. Denbora, eta nik beti izaten dut, eguarria edo pazientzia historikoa, batzuk ez dute nahi pazientziari buruz hitz egitea, baina pazientzia, badakizu, San Ignaziok esaten zuen bezalaxe, pazientzia lanarekin batera. Ze pazientzian baldin bagaude, egon gaitezke hemendik 1 urtera berdin, edo askoz eskasagoa, gure egoera. Kultura, hizkuntza, gure kasuan euskara, eta euskararen ikuspegitik nik esango nuke azkeneko 50 urtetan egon den eraldaketarik handiena ez nabil ikuspegi soziologiko edo soziolinguistiko batetik. Ari naiz momentu honetan askoz gehiago korpusaren ikuspegitik izan dela euskara estandar horren formulazioa. Ez larritu, ez etzitu, ez gara lehenak historian olako formulazio bat egin izan dugulak. Ez, gerra aurrekoak lortu zuten ala hola, egia esan behar baldin bada, prozesu hori moztuta eta etenda geratu zela, ala hola Gipuzkera osotuaren bitartez. Sarri, ahaztu egiten dugulako, hemen estanda kultural bati buruz hitz egin da, sarri, ahaztu egiten dugulako, gerra aurreko historia horrek badaukala ekarpen, badituela ekarpen handiak. Ez ezagunak direnak, etenda geratu zirenak, besteak besteak gerraren eten etorri zelako eta gerra osteko hori etorri zelako, baina inon eta nik esango nuke modu batean edo bestean erreibindikatu egin behar baldin bada, hori ere erreibindikatu beharra dauela. Hau da, ez gara bakarrak euskeratik euskarara pasatu gara. Hori alde batera utzita, euskaratik euskarara pasatzeko gure prozesua ez da izan prozesu erreza, ez da izan prozesu laburra. Bestelakoetan ere ez dira prozesu horiek oso laburrak. Aldamenean ditugun katalanak esateateako hizkuntza romanikoa izan da, begira zenolako pausoak eman behar izan zituzten aurrera egiteko. Ez dizuet ezer esango bestelako hizkuntzei buruzko estandarizazioa. Gaur aipatzen denean frantsesa edo italianoa edo italiera edo frantsesa edo espainera edo gaztelera, hor ere estandarizazio prozesuak luze joan dira, mende batzuk eraman dituzte, eta oraindik ere hortxe daude. Eta aldaketa egiten den bakotxean kodifikazio prozesu horretan, badakizu zea ateatzen den. Gatazka eta arazoa. Solo horrekin jarri, ala ez jarri, orain dela 300 urte edo 400 urte nolabait kodifikatuta dagoen hizkuntza baten barruan, sekulako eskandalua. Eta badakizu, eskandalagarria iparraldean da, handia. Nondik? Bueno, ezaguna da, eta etxe honetan gainera Sabino Arana izena izatea ez da gauza arrotza. Nondik? 20. mende hasieratik datoz kontuak. Hondarrabiko eta Hendaiako kongresu famatu haretatik. Eta horti dator kongresu edo biltzarren porrotetik dator besteak beste euskaltzaindiaren sorrera atzeratzea eta euskaltzaindia izatea katalan eta gallegoren aldamenean sortze berantiarra izan zuena nolabait esatearren.
guk teorian autogobernurako elementuak bagenituen foru aldundiak, hemen esan, eta beti gaina gogoratu egin behar da, gure foru aldundia biltzen zirenean 1876 urtetik ona, bilera guztietan hasieran protesta bat egiten zen. Eta zein zen protesta forala. Diputazio hau biltzen da, baina diputazio hau ez da betiko diputazio forala. Eta beraz protesta egiten dugu, protesta bialtzen diogu Madrileko gobernuari izanez, gure foruak errebindikatzen ditugula. Hori aktetan daukazu, ez da gauza asmatu. Beraz, hizkuntza eta hizkuntzaren estandarizazioa, hizkuntzaren batasuna ikusten da premiazkoa dela. Nola egin? Argi dago, euskararen batasuna euskalkien artekoa izan behar dela. Argi dago, bigarren printzipio bat, euskararen batasuna euskararen bizi iraupenerako beharrezkoa dela, ezinbestekoa. Badakit, batek esan dezakela, hori ideologia da, ez dakit ideologia da, baina bai bizi iraupen horretarako baldin eta gai guk nahi baldin badu ka hori izan, behar dugu tresna bat eta tresna erabilgarri bat. Horrek, zer dakar, argi dago, euskalkien arteko elementu edo osagai morfosintaktiko batzuk bateratu beharra eta aukeratu beharra. Eta horrek eskatzen du, azken batean, prozesu horren subjektua. Subjektu hori, une hartan, gerra horrean, izan zen euskaltzaindia. Printzipioz horretarako egin zutelako. Gogoratu prozesu horretan, eta historiarekin laster amaituko dut, gogoratu prozesu horretan, bi akademia sortzeko puntuan egon zirela. Bata, nolabait ikuspegi linguistikotik abiatuko zena, eta bestea, ikuspegi orduan soziolinguistika hitza oraindik asmatu gabe zegoen, baina Luis de Elizalde bultzatuta, bigarren akademia bat, gaur egunean gure jagon zaila dena, eta gaur egunean definituko genukena soziolinguistikaren ikuspegitik, aldatu o montatu behartzena edo aldestu inbertzena. Zer gertatu zen, azkenean erabaki zuten bat egitea, seguru asko diru handirik esan egongo, eta bi zail edo bi alor jartzea, bata Iker eta bestea Jagon. Eta hori, berezitasun hori, oraindik ere biziri dago eta gurean dago, beste akademietan ez duzue aurkituko Jagon zaila. Kontuak kontu, gerra etena etorri zenean, ipuintxu hau ezautzen duzue, baina, kontatuko dizuet, batzuen arpeiak ikusten ditu dalako, betiko. Kontua da, gerra ostean, badagoela halako ezin egona. Alde batetik batzuk, erabiltzen dute, azkuek proposatutako Gipuzkera osotua. 1900 eta 35 urtean, urte bete lehenago gerra baino. Orduan txesapustu zen. Eta beste batzuk aldiz, oraindik, ari dira, euskalkien literaturan, ohiko moldetan idazten eta besterik gabe. Planteamiento 1978an egiten da, eta horreze etxik, eta honetara nator, hain zuzen, hamarkada horretan eraldaketa kulturala, planteamientoa 1978 urtean, planteatzen da Arantzazuko biltzarrean. Arantzazuko biltzarraren hasierari buruz, relato batzuk daude. Batzuk, nik uste dut hori begien biztakoa da, Txillardegi ikasi zuela iparraldean, Dabantekin, Joseba Intxausti, eta batzuk hori lekukotasunak badira. Gero hori hartu zela euskaltzaindiaren ikuspegitik, Milasanteri eman zitzaiola, Mitxelenari eman zitzaiola enkargua hori egiteko, eta bide horretatik atera zan Arantzazun, nik esango nuke gutxieneko estandarizazio bat. Guztia fokalizatu zen H. Madarikatuaren asunto horretan, betiko moduan, zaniot zerbait nunbaiten fokalizatu behartzelako, baina tartean zer gertatu zen? Tartean gertatu zena izan zen, belaunaldi berri bat etorri zela bide horretatik, Arestiren papera ere azpimarratzekoa da, eta etorri zela, eta belaunaldi berri horrek martxan jarri zuen eredu, gutxieneko eredu hori. Hori alde batetik. Beraz,
bazen gogoa horretarako, beraz, eraldaketa handia, jakintaldea ez dute ipatu, baina jakintaldea hasieratik orduan baino 20 urte lehenago bazen martxan, bazen horretarako gogoa, bazen horretarako aldaketa, eta batez ere modernotasuna eta euskararen biziraupena eta etorkizuna gogoratu zein egoera soziolinguistikotan zegoen orduan euskara, oso maila beherean, hain zuzen ere kontaketa egin zuenean honek Irizarrek Frankoren erregimena bukatzeko zegoela 1973 aurkitu zituen batez beste kanpoko euskaldun ustezko kopurua eta ikusita 600.000 biztun. Batez beste, baina esan nahi dut hori inkesta egin zan moduan, eta nik uste dut nahiko fidagarria izan daitekela neurri batean. Beraz, ikuspegi linguistiko batetik formulatu zen gutxieneko batasun hori, gutxieneko estandarizazio hori, arazoak izan zituen horrek, begien bistakoa denez, baina hor egon zen halako belaunaldi batek, eta belaunaldi horrek bultzatu egin zuen, eta bultzaketa horren edo bultzada horren ondorioz, euskara estandar hori, euskara batu hori, gero eta zabaltzen joan zen. Batek esan dezake bai, baina zabaltzea ondo dago, baina non zabaldu? Euskara debekatuta bazegoen, euskara erabiltzea espazen posible. Bueno, justu konturatzen baldin bazarete daten jokoarekin, 1978an hori planteatzen da, 1975an hiltzen da aurreko zer hori estatu burua, orduan esan dezagun, errespetu osoarekin. Euskara ofiziala da, euskara behar du ofizialtasun hori bideratzeko tresna bat, tresna linguistikoa. Ez da gauza bera esatea euskara ofiziala da, ederto, erabili dezakegu, nahi dugun lekuan, bai, baina ze euskera erabiliko du? Euskera ala euskara. Ze hor sortzen da izenaren aldaketa. Gutxieneko estandarizazio horren bitartez euskeratik euskarara pasatzen da. Badira inkongruentzia batzuk, badira kontraesan batzuk. Nabarmenena euskaltzaindiarena berarena, bere aldizkari nolabait potoloena euskera deitzen baita, oraingoz, Quintanaren protestarekin. Eta orduan, hasten da euskararentzako beste aro bat, maila formalean, tresna bat badugu, estandarizazioaren ideia aurrera doa, euskararen erreinuan gaude, baina lan handia dago egiteko. Horretan laguntzen du, ofizialtasunak gutxienez hemen, Nafarroan badakigu zein dan egoera, eta bestaldean ze esango diogu. Bestaldeko egoera desberdina baitzen, ze orduan han beste batuketa bat zegoen eta orduan sortzen da eraldaketa hori. Eraldaketa hori ematen da, eta eraldaketa horren kontura eta horren pentsutan bizi gara gaur egunean ere. Gaur gauzak aldatu egin dira. Aldatu egin dira ez behar bada ikuspegi horretatik, euskara ikuspegitik. Gaur aldatu dira gizarte asko zabalago, askoz aniztasuna handiagoko batean bizi garelako. Bestelako sare sozialak eta bestelako harremanak, informazio eta hemen hitz egin dugu horri buruz. Kontua da, alata guztiz ere, are gehiago esango nuke. Estandarren kontra hitz egiten denean ere, zergaitik da, estandar bat daukagulako. Eta hori garrantzitsua da. Baina estandar horrek eskatzen duena da, estandar hori garatzea. Hemen, badakit eta aldamenean daukadana, esango du, dagoeneko esan du, tipo horrek ari da, sekulako baina hori oso erreza da, aspalditik asmatu zen, hori hizkuntza plangintza da, bai, badakigu. Baina, ari naiz pixka bat beste maila batean, esan nahi dut. Horrek behar du bere lekua. Ofizialtasunak, gauza batzuk, erraztu egin ditu, baina beste gauza batzuk, ofizialtasunak ez ditu konponduko.
ofizialtasuna baino gehiago behar dugu. Ofizialtasuna baino nolabait esango nuke erabilera. Gaur erabilera guztion ahotan dago. Eta guztion ahotan dagoen erabilera hori zer nolakoa. Erabilera hori izan behar da, erabilera formal bat, abandonatu egin behar, abandonatu euskal hiztegian agertzen da, euskaltzendian hiztegian, abandonatu egin behar dugu gure zer hori, matxe, ez daukat niko gorik abandonatzeko hori, asko kostatu zitzaidan eskastea eta. Abandonatu egin behar dugu, ez dut uste. Ara, ipuintxo bat kontako dizuet, ipuin honen barruan mikroipuin bat. Beinola, Xuberoko maulera joan ginen, eta Xuberoko maulen erakusketa bat antolatu zuen euskaltzaindiak euskera batuaren sorrera eta beste eta erakusketa txiki bat, xume bat, eta urreatu zitzaidan hango, zer hori, Xuberoko bosa edo uste onda, esatariak, jarri zidan eta esan zidan, noizko mauleko kaletan euskera batuaz mintzatzea, eta esan nion, inoiz ere ez, hori izango litzatek euskera batuaren eriotza. Azken baten, guk ez dugu behar hori. Gu behar duguna da, badakit, eta euskal hiztun guztiok, filologo edo linguista bihurtu gabe, behar duguna da, eta hori da eraldaketa kulturala, bakotxa jakitea bere erregistroa baldin badauka etxetik, asko zobe, eta horretaz aparte, maila formalean eta guztion artean elkar ulertzeko, beste registro bat guztiontzako erkide dena, hori da egiten ari garena. Eta horrek eskatzen du, momentu honetan nik esango nuke, lan linguistikoa. Eta lan linguistiko horretan ari gara, eta horretan daukagu digitalizazioa, eta lan linguistiko horretan ari gara, euskaltzendiaren hiztegia, gramatika, toponimia, onomastika, bai, dudarik gabe. Etengabeko lana da, bukaerarik ez daukan lana da. Bueno, orain ez esan, orduan euskaltzendia sekulako aitzakia dauka diru laguntzak eskatzeko. Orduan jarre, ez, kontuz. Etengabe ari delako hizkuntza, aldatzen. Eta aldaketa hori kontuan hartu behar delako. Jente batek esaten du, euskaltzendia ez da gizertatu abestita, esan du, ez euskaltzendiak kasurik onenean gomendioak, irizpenak arauren bat edo eman dezake, baina azken baten euskaltzendiak egin behar duena da jenteak zer esaten duen, zer erabiltzen duen eta horri adiegon. Nahi baldin badugu autogobernua, nahi baldin badugu kultura hori, ze kultura planteatzen baldin bada, gure euskaratik planteatu, galbaetik egin behar dugula, hemen elementu bi daude oso garrantzitsuak. Bata da, bai, hizkuntza badugu, eta bestea, baina karo, hizkuntza gure galbae hori gurea izan behar dela. Eta gure galbae horretan sartzen baldin badugu beste batzuk saltzen dizkiguten galbaeak galduta gaude. Euskaraz emango ditugu, baina beste batzuk jarritako galbaeak izango dira, Eta zer hori, kulturari buruzko informazioak periodikoetan irakurtzen baldin baduzu askoz gehiago aurkituko duzu estatu batuetako kulturari buruzkoak hemengoari buruzko baino. Hori egin behar baldin bada, egin dezagun, baina egin dezagun, guztion artean, eta egin dezagun batez ere jakitun zer egiten dugun eta noragoa zen. Beraz, eraldaketa kulturala, bai, eraldaketa, zer egin du belaunaldi honek? Eraiki egin du, osatu egin du, moldatu egin du euskara estandar hori. Guk moldatu izan duguna, gure premietarako. Gaur egunean, orokorra, leku guztietan dago. Bigarren Republikaren testuetan, orokorrik ez eguan, orokarra baino. Ze esan nahi du horrek? Orduko belaunaldiak, premia batzuk izan zituela, premia linguistikoak, gehi K, gehi I, gehi K, K hori sortzeko, K hori nolabait moldatzeko. Guk beste premiak ditugu, beste gizarte batean bizi gara. Eta gizarte horri erantzun bat emateko, guretik egin behar dugula jakina. Baina guretik egin behar dugula jakinda zein dan gure tradizioa. Eta hor daukagu beste arazo bat. Arazo gogorra. Guk, normalean hemen gaudenok, batez bere adin jakin batetik gorakoak, modu finean esateko,
Euskal kultura jaso dugu, nik esango nuke, transmisio natural baten bidez. Familian, inguruan, eta abar. Beste batzuk ez, beste batzuk ikasi egin dute, eta alegin hori egin dute. Baina gaur egunean galdera da, eta transmisio horretan berdin zait, Ondarrun izan, Sestaon izan, zein Apata monasterion izan, zein Nabaltzizketan izan, transmisio hori lortzen da modu natural horretan? Zalantzak ditut. Zalantzak ditut, eta horrek azken batean eramaten gaitu beste puntu batera. K hori konfiguratu nahi dugunean, moldatu nahi dugunean, ondo ari gara? Bueno, behar bada, aleginak egiten ditugu. Ze kontu ez da bakarrik teknika berriak erabiltzea. Teknika horiek behar dute arima, behar dute nortasuna. Eta nortasun hori izan dugu, nortasun hori badugu, nortasun hori izango aldugu. Eraldaketa kulturala euskara batuarena, euskara estandarren aldetik eraketa kulturala eman zen, bai, dudarik gabe. Horrek ekarri zuen euskararentzako sekulako aldaketa. Eta sekulako aldaketa horrek ondorioak gaurkorako lehen esan dudan bezalaxe. Euskara batuaren kontra ere badiar dugu, euskara batua delako. Euskara estandar bat daukagulako. Jakina eta euskara estandar horrek eskatzen du gainera, horren garapena, dela unibertsitatean, dela literaturan, dela antzerkian, dela hain zuzen ere hitz jokoak egiten, dela sare sozialetan, nola esango nukenik, ortografiaren kontrako horiek ere sartzen. Baina guztiok jakin behar dugu, nahi baldin badugu, euskara moderno horretan, eta hori da ekarpena eraldaketa kulturaren aldetik, guztiok jakin behar dugu, orduan egin zena, bere, nik esango nuke, ongaitz guztiekin, ze onak izan ziren, gaitzak ere izan ziren, okerrak ere izan ziren, mesedegarria izan dela euskararen ikuspegitik, besteak beste lurraldetasuna kontuan hartu zelako neurri handi batean, lurraldetasun horrek eskatzen du, eta ez dugu ahaztu behar, euskal kultura hitz egiten dugunean eta transformazio kulturaren aldetik hitz egiten dugunean, eraldaketa kulturaren ikuspegitik, gure lurralden egoerak oso desberdinak dira hizkuntzaren ikuspegitik, eta ezin ditugula inundik ere aplikatu hemengo irtenbideak Arabako lautadan edo Nafarroko herriberan, eta orduan, lehen esan dudana, baldin eta hori baldin badago, eta euskara estandar hori baldin badaukagu, daukagun lana ez da bakarrik lan linguistikoa, hori ere bada. Baina lan linguistiko horrekin batera ere badaukagula bestelako lan soziala. Bukatuko dut. Kontu izango litzateke, bai, hemen arlo sozioekonomikoa eta beste segurazko Kika Monarrizek horretan jardungo du eta jardungo du betiko moduan xe eta soli. Baina nik esaten dudana da planteamentu orokor baten barruan, nahi baldin badugu etorkizun bat, eraldaketa kultural honen frutuak aintzat hartu behar ditugula. Eta, lehen esan dudan bezala, galbaetu gaurko premien arabera, azken baten euskara bera behar dugulako gizarte honen espresabide bakarrik ez, eramailea ere. Bestela, jai daukagu. Eta ez dut amaituko maitxe, baina antzeko zerbait, bai, maitxe dugu euskara, baina orain baliatu egin behar dugu, maitxe ez dugun lekuetan ere bai. Eskerrik asko, Andres, euskarari buruzko errepaso interesgarri honengatik, lasai ez ezara pasatu denboratik, barkamen eskatzen zegoen eta. Eta honekin batera, gure azkenengo hizlariari egingo diogu aurkezpena, bera, Kiki Monarriz, ezaguna, ere bai, eta bera Euskal Filologian lizentziatutako soziolinguista, idazle, umoregile eta telebista aurkezlea da. Izan ere, Kikek euskara eta umorea izan ditu ardatz nagusitzat bere ibilbidean. Zeruko Argia aldizkarian hasi zen, umorezko artikuluak idazten,
Horrez gain, txiste liburuak eta kaseteak egin zituen Joserra Galarraga eta Guillermo Segurolarekin. Harrezkero, hainbat liburu eta aldizkari eta egunkaritarako artikuluak idatzi izan ditu. Gainera, soziolinguistika abiapuntutzat hartuta, hainbat hitzaldi eman ditu ere. Halaber, Euskal Telebistan lan egiten du eta hainbat saiotan parte hartu du aktore, gidoilari edota aurkezle lanetan. 2019an Euskaltzaleen topagunearen lehendakaritza hartu zuen, Tolosako Galtzaundi Euskara Elkartearen kidea da Amonarriz ere, eta kargu hau hartuta Euskal Herriko elkarte guztien koordinatzaile lanetan dabil orain. 2021an Euskaltzain urgazle izendatu zuen ere Euskaltzaindiak. Sorionak. Eta Izendapenagatik. hori da. Atzeratuta dator, eta gainera ez diote zer esan, baina ez du karri. Bai. Bueno, bronka. Eskartzen espaldin badu, eskartzen espaldin badu. Ez diogu errekonozitzen. Kike, beste barik, zurea da hitza. Eskarrik asko, eta eskarrik asko. Bai. Biak ez, ja, bestela ere, ja. Eskarrik asko gonbidapenaren gatik, eta gira da, autoestimaren zat, asko estimatzen da, ze aurretik egon zaren leku batetik, bigarren aldiz deitzen bat dizute, hirugarrena, esatezu, bueno, horrekoak ez nituen hain gaizki egin, beraz? Bueno, pospozik. 20 minututan egingo dut, 25 jota, baina aurretik entzundako hitzaldiak entzunez, etorri zaizkit burura, ostira, larratxaldea da, azken hitzaldia, eta pixkat arintzeko ere, anekdotatxo batzuk eta azken mola hontan izandako bizipen batzuk, ez? Bat izan da, atzera begirako hortan, gerra aurreko euskalgintzarekin gure belaunaldiak izan zuen eten ikeragarria. Ni Tolosarra naiz, ez da nire kulpa, eta Tolosa izan zen Euskal Pizkundearen gunerik nagusienetako bat. Guk hori jakin genuen oso berandu. Eta izan genituen gu euskaltzale batzuk inguruan, baina Aitzol nortzen oso berandu jakin genuen, Isaka López Mendizabal ezautu genuen, baina guretzako zen atxon erdi itxu bat, bai. Xabiertxo egin zuela, baina askoz gehiagorik ez, eten horrek, bueno, nik uste bere ondorio latzak izan zituela, eta gaur egun ez dakit beste eten baten aurrean ez ote gauden. Orduan, bueno, hori etorri zait gogora batzetik, ez? Euskalkiak eta euskara batu egin duzunean, batzutan nik komentatu izan dut, agian, euskalkiez hitz egin beharrean, tokiko hizkerez hitz egiten hasi beharko genukela, eta esango izuen niretzat euskararen historian klabea izan den data bat. Eta izan da, Herri Txiki Infernuandi programa Oionen grabatu zen eguna. Niretzako, egun horrek asko esan nahi zuen. Eta bapatean, Herri Txiki Infernuandi egin ziteken Oionen. Eta oiondarrek euskaraz hitz egiten zuten. Eta ze euskara hitz egiten zuten? Oiongo euskara. Ez da Oiongo euskara, ez da Lizarrako euskara. Ez da Sestaoko euskara. Desberdinak dira. Eta uste dut hor, 21. mendari begira, hor badagoela refleksio bat, ez? Euskeratik, euskararako jauzi horretan, gogora etorri zait, eta askotan aipatu dut, Tolosan, 1975ean, nik orduan X urten euskan, ez asko, Tolosako gazteen artean, kalean, euskeraz hitz egiten genuenean, inoiz sekula ez genuen akatsik egiten. 100% erderaz egiten genuelako. Denok erderaz egiten genuen. Gaur egun, Tolosako gazteen arteko azkenengo neurketan erabilera 160 gorakoa da. Hori ere badagure historia. Eta gero, bi gauza nazioartearekin lotuta. Azkenengo lontan bi guzta ezait, gaur denbora askorik ez dugu, horrelako patrikako soziologia egitea, eta galderak egitea, entzulen artean, Gipuzkoako irakaskuntza eskolara joan nintzen, eta einien galderetako bat izan zen, 140, bi txandatan, 150 ikaste. Zuetako zenbatek gazteak,
musikak gazten artean ze indar duen, ze garrantzi duen, gure garaian bazuen gaur egun ikeragarri da, eta galdetu nien, zuetako zenbaitek ezagutzen ditu momentu honetan arrakasta duten eta frantsesez kantatzen duten bitalde. Altza eskuak, mesedez. 150 batek altxatu zuen. Hondarribiko institutuan galdera bera egin nuen, pendala hilabete batzuk, eta han ere 53 altxatu zuten. Frantsesa, ez da hizkuntza txiki bat. Eta Frantzia ez padagai bere musikarekin Santiago Zubitik 10 metro irabazteko, bueno, guk ere, seguramente, ez daukagu hain erresa, hori da lehen konklusioa, eta bigarrena da, frantsesa ongi etorri gure klubera. Alegia, ez dute nahiko, baina uste dut, hizkuntzen arteko harremanak, bueno, asko ari dira aldatzen, hori da esan nahi nuenetako bat, eta gero, eta bukatzeko, eta gero gauza batzuk ulertuko dituzu horretan ere, kezka batzuetatik abiatuta, irakasle eskolan, 150 ikasle horiei esan dien, zuek jaso duzuen hezkuntzan, zein iruditze zaizu ezela helburua. Zuek euskera ikastea, ala zuek hiztun aktiboak izatea. Zer somatu duzuen, zuek jaso duzuen horretan. Ez teorikoki, praktikan, zer jaso duzuen. 180 edo esatezun ez euskera irakastea. Guk ez dugu hemen gauden asko ere ari garelako lanean, baina azelerazio baten beharra ikusten dudalako, kasu batzuetan posibleago, beste batzuetan zailago. Hori izango da pixka panorama. Bien, jauziaren idea, eta besta dekarri ditutene, bi txosten batean azaldu zen, hor topagunearen inguruan badugu hausnarketa talde bat, topalabi izenekoan, baldaguneko osatzen duguna, 2015an txosten hau atera genuen, berrikasi eta berrikusi, euskaltzaleok batzen gaituena garrantzitsuago delako, eta hemen oinarrizko idea bat zegoen, zoru komun bat eraiki beharra. Eta horretan, asko hitz egin dugu, bai euskalgintzan, bai erakundekin, bai alderdiekin, iruditzen zitzaigulako, hori, bazeudela zumitzak, oinarri komun bat eraikitzeko, eta oinarri komun hori landu behar genuela. Eta bigarren txostena izan zen hau, Barrindartu eta Jauzi. Hau, badituzue interneten ere, konsultatu nahi balin badituzue. Hau, ordenatuko ditut, eta ja testura joan goraz. Txostenaren edukia, hor ikusten den bezala, azpidi titulu hau zen. Euskararen bizi berritze prozesua berrikusi eta berrikasi ondoren, berrindartzeko eta jauzi egiteko sortu diren aukeren analizia eta estrategia proposamen bat. Eta hor ikusten genuen, bat zegoela behar bat, eta bat zeudela aukerak. Eta hemen aipatuko ditut, non ikusten ditugun oztopoak, eta non ikusten ditugun indarguneak, edo palankarik nagusienak, ez? Testualki, hemen irakurriko ditut txosteneko 3 parrafotxo. Hasten genuen, berreskuratu dezagun hasieran egiten genuen galdera. Zein dira hurrengo pauso handiak, nun eta nola metatu behar dira indarrak euskararen biziberritze prozesuan jauzi esanguratsua eragiteko, eta esan euskaren komunitateak sistemaren beste elementu batzuekin adostu behar ditu funtzio eta estandar berriak. Berak bakarrik ezin baitu sistema osoaren funtzioa aldatu. Horretara bideratzen da injustu zoru komunaren idea. Hiztun komunitateak gizarteko beste azpisistema batzuekin partekatzen dituen balioak identifikatzera eta bere helburuak balioien arabera formulatzera. Bueno, jauzi honen beharra, gure ustez, eta nire ustez azpimarratzen duten datu batzuk ere jaso ditugu azkenengo bolada honetan. Bai, beharra azpimarratzen dutenak, eta bai, aukera eskaintzen diguten eta indargunea azaltzen diguten beste batzuk. Hasiko naiz, lehenengoetatik. Lehenengoa izango litzateke, hau, inpase egoera eta zer itzein dugu, bidegurutzea zitzein izan dugu hainbatetan, hainbat formularekin, nik uste izendatu dugula, azken 10 urtetan nolabait somatzen dugun aurrera ezin bagaude, baina, anekdota bezala kontatuko dizuet, 2021eko datuak aurkeztu behar ziren egunean, aurkeztu baino bi egun lehenago, soziolinguistika klusterreko
kide garen hainbat erakunde bildu gintuzten datuak aurkezteko. Eta zegoen, uste Garbina joan zinela, ez? Bueno, bai. Ez du, igual, bueno. Han gendenon artean bazegoen sensazio bat, esan, COVID-a pasada, mugimendu sozio-demografikoa handiak ezagutu ditugu, kendo zen bi jetxieratik, eta azaldu zanean, berriro ere aurreko datu berbera, 12,6 erreakzioa izan zen, hori izan zen. Baina zun pixka bat eginez, ohartzen gara, Jontxo, 89-tik 2021 egin ditugun ahalegin guztiak egin da gero, eta honen atzean esplikazio asko daude, matiz asko daude, baina, bueno, argazki bat. Hor gaude. Eusten diogu, baina eusten ari gara erabilerari. Beste inpas egoeraren adibide bat, Iñaki Jurrebasok egin du, hau soziologoa da, tesi bat kaleratu du orain dela gutxi, oso irakurketa interesantekin, eztabaidagarriak izan daitekena, baina badago irakurketa ora oso deigarri bat, eta beak esatuzun, orain arte esan dugu, erabileran okerrago gaudela ezagutzan baino. Bere ustez, nire ustez, erabileran hobeto gaude ezagutzan baino. Hori da, eta esplikazio luzea. Hori da, laburpena irakurtzeko interesa sortzeko. Eta gero beak, hemen datu bat ematen du, haur txikien lehen hizkuntzan euskarak izan duen pisuaren bilakaera. Eta horren esaten du, ordezkapen aro bat dago, aurreko mendean 70 urtera arte irauten duena, gero bat dugu berreskurapen prozesu indartsu bat, eta 2000-tik ona gabiltza mantentzeko erabatean, esango genuke. Datu horri dagokionez, Eta horrekin batera esango nuke, ze beste datu dauzkago horrela alerta jartzen gaituztenak, zonalderik euskaldunenetan, arnazguneetan, ikusten ari gara, indizetan galera bat. Bai erabilera, bai ezagutza, hori hor dago, eta hezkuntza legearen eztabaidan ere, azaldu zaizkigu, hezkuntza sisteman ditugun behar, gabezia eta erronka berri batzuk. Hor baditugu, utzune batzuk aipatu ditugu, baina horiekin batera baditugu ere indarguneak. Indargunerik nagusienetako bat, 7. inkesta soziolinguistikoak jarri dugu mahai gainean. Hori da, bat ezagutza da. Ezagutzan ere aurrerapen handiak izan ditugula, eta hor, esango nuke, batez ere, hor daukagula, hori gero azalduko dugu, adin gazteenetan, eta EAN eta Nafarroako iparraldean izan dugun hobekuntza nabarmena. Momentu honetan, esan genezake, 25-30 urtetik behera, EAN eta Nafarroako iparraldean, ia iritsi garela euskararen ezagutzaren universalizaziora. Eta horrek aldatzen ditu jolas arau asko. Luzatuko nizu, bestela. Hori da, gero, gurean ezoikoa den gauza bat gertatzen da, hizkuntza gutxituen artean, ezoikoa den gauza bat, eta guretzat askotan oso naturala dena, ez? Eta, zeintzu dira euskaraz gehien egiten dutenak? Aurrak. Eta ematen du, normala eta naturala dela. Euskara hobekien dakitenak eta euskara gehien darabiltenak, Euskal Herrian aurrak eta gazteak dira. Hoi da sekulako lorpen soziala. Hori ez da gertatzen beste hizkuntza gutxituetan. Eta hori da, kanpotik etortzen direnentzat, harrigarrien eta esperantzagarrien den datuetako bat. Gero beste kontu bada, ezagutzatik erabilerara arrakala handia dola. Baina hori badaukagu. Hori ez dago, modu hortan, ez Katalunian, ez Galizian, ez Galesen, ez Bretainian. Eta beste indargune bat, 7. inkesta soziolinguistikoak ekarri diguna da, jarrerak EAN. Eta uste dut, hor, irakurtzen da, baina hor badaude bi datu nagusi, edo 3. 163 EAN interesa handia edo oso handia du euskararekiko. Hori sekulako indargunea da. 185 ados dago administrazioan sartzeko euskara jakin beharko litzateken idearekin. Eta 189 ados dago aur guztiek euskaraz ikasi beharrekin. Hori
da daukagun sekulako indargunea eta sekulako altxorra. Ez da hori gertatzen, ez iparraldean eta ez Nafarroan. Eta urte guzti hauetan, beste indargune bat daukago, urte guzti hauetan konkistatu ditugun erabilera esparruak. Andresek berak batzuk aipatu ditu, eta hor sortu den ezagutza, sortu den oinarri profesionala, eta hemen ez dut apuntatu, baina Andresek esan du, daukagun sorte ikaragarri bat da, estandarra bat daukagula, eta gure hizkuntzak izen bakarra daukala. Eta euskara, baina izen bakarra. Hori ez dakigu ze suerta daukagun hortan. Bueno, Kataluniara joan besteik ez dago. Jauzi hau eman alizateko, txostenean 3 aurrelan zehazten genituen. Bata zan, euskararentzako urrengo hamarkadetako egoera desiratua irudikatzea, zehaztea eta adostea. Zutor, zer lortu nahiko genuke. Eta hor, proposamen baten genuen, eta zan, adostu liteke, eta izan liteke helburu bat, euskara ateratzea UNESCOren zerrendan egoera zaurgarrian dauden hizkuntzen multzotik. Hori izan liteke, helburu desiratu eta helburu adostu bat. Zegero hori lortzeko gauza asko behar dira. Beste bazan, euskararen etorkizuneko egoera desiratu hori gizartearen zoru komunarekin lortzea. Hau da, gizarteak dituen oinarrizko balioekin. Eta hor sartzen dira askatasuna, sartzen da berdintasuna, sartzen da errespetua, sartzen da bizikidetza, oinarrizko eskubideak, aniztasuna, ekologia, gutxiagoan defentsa. Dut, hori, Kermenek ere aipatu dela, euskarak balio behar digula mundu hobe bat egiteko eta mundu hobe baten desira horrekin lotzeko. Eta gero, gizarte proiektu honekin lotuta, gizarte proiektu berri baten beharra azaltzea, eta berau eraikitzeko lanean euskaltzaleok partaide aktibo izatea, ez? Hori izan pixkat txostenean aipatzen genuen. Eta gero, eta praktikan, etorkizunera begira, eta hori hemengo batzuk ja ezagutzen duzu eskema hau, hezkuntzan egiten ari garen lan erraldoi horrekin jarraitzeaz gain, nun jarri beharko genituzke 2 helburu nagusiak eta lehentasunak 2 esparruetan jartzen genituen, ez? Esparru ez formala eta esparru sozioekonomikoa. Labur esan da, eta hemengo batzuk hau askotan entzun diazue, eskolak bakarrik ezin du, eta eskola, esparru ez formalean gazteak hezkuntza sistemaren barruan dauden bitartean, irakaskuntza prozesuaren osagarri ezinbestekoa izan dadin lortu beharko genuke. Bentaja ikaragarri badaukagu, ulertzen dute. Eta hor, jauzi bat emateko aukera ikusten dugu, eta gero dago alor sozioekonomikoa. Daukan garrantziarengatik, datorren belaunaldi euskaldunak horretarako aukera ematen digulako, eta dagoelako oinarrizko galdera bat, zertarako ari dira euskaraz ikasten, espaldi badute gero euskaraz lan egiteko aukera ere izango, ez? Bueno, honek esan nahi du, jauzi honek sistemikoa izan behar duela, denok parte hartu behar duela, eta hemen denok esaten duena, hau ez da, hemen ekartzen dudana ez da, bestei eranzteko etxeko lana, baizik eta da, guk etxeko lan gisa ikusten ditugunak, maila personalean, euskaltzale bezala, herritar bezala, nire kasuan topaguneak hauek etxeko lan bezala ere hartzen ditut, ikusten dugu, bai erakundek, bai alderdiek, bai gizarte eragileek, bai euskalgintzako eragileek, hemen bultzada sistemiko bat behar dugula jauzi hori eman ahal izateko, eta gure indize horiek erabilera besteak hobetu ahal izateko. Eta hemen ikusten duzu esei, eta Kirbenek egin duen bezala, 6 gehi bat egin dugu gero, eta gelditzen gara, fenomeno. Eta hemen 6 palanka. Lehen esan duen bezala, 6 palanka hori dira zapaltzeko palanka. Ikusten du, hemen aginte kuadro baten antzeko, ez? Atxikimendu eta aktibazio soziala, uste dut. Lehendakariek ere lehen aipatu du, Kirmenek ere aipatu du, hemen daukagu, eta Andresek ere aipatu du, hemen daukagu erronka ikeragarri bat, herri eta gizarte bezala. Gero ezagutzaren universalizazioa, lege babesa eta nazioarteko estrategia, erabilera esparruak, garapen teknologia eta garapen teknologikoa eta torri berriak eta aniztasuna. 6 horietan fokalizatu dut. Eta labur joango naiz,
atxikimendu eta aktibazio soziala. Euskararekiko herritarren aldekotasuna handitu behar dugu, eta hau da, euskara bizi berritzeko herri gogoa, auspotu eta elikatu. Eta hemen, denon eginkizuna dago. Uste, orokorrean badaukagula sensazio bat, herri gogo hori apaldu ote den, bultzada hori apaldu ote den, eta uste dut hor, analizi sakonak behar ditugula, eta honek berrindartze orokor bat behar gaituela. Nola iraunarazi euskaltzaletasuna, nola bermatu transmisioa eta kaltea ez da dila eten, ez? Hor, kontzientziazio sozialak, ahalduntza individual eta kolektiboak, eta erreferentzia berrien beharrak, eta hor daukagu, momentu honetan krisia handi bat. Eta uste dut, eta hemen jartzen dut, parte nahizelako, eta hola sentitzen nahizelako, EITB-ek momentu honetan daukan krisia, EITB bakarrik, TV3-ek, besteak, adibide bat besterik ez da. Horri katalanek aipatzen dute, eta guk ere bai, erreferentzi komun indartsuak hizkuntza komunitate osoarekiko, momentu telebistaren hasieratik, zango nuke, dragoi bolaz eta amaitu arte. Iraun zutela, eta hor, hasten dela aldaketa bat, denok ezagutzen dugun, paradigma aldaketaren gatik. Eta gero komunitate zentzua indartzea. Uste dut, azken, mende honetako individualismorako joerak, neoliberalismoak ekarri duen ere joerak, hizkuntza komunitateen aurka egiten ari dela, eta gure etorkizuna komunitate zentzua indartzetik datorra. Eta hor, lehendakariak esaten zuen bezala, kulturak sekulako indarra dauka, ez? Eta hor ikusten ditugun ardaz batzuk, euskararen aldeko aktibazio sozial eta politikoa indartzea, oinarrizko adostasun soziopolitikoa eta euskararen inguruko itun politikoak sendotu eta zabaltzea. Uste dut hor, aukerak ditugula, inoiz ez bezala, eta horiek ezinbestekoak ditugula, ari garela horretan, uste dut, lehen ere komentatzen dira, aurrera konparatuta nondi gatozen beste estadio batean gaudela, baina horiek ere indartzen jarraitu behar dugula, eta gero daukau diskursoak eraberritu eta diskursoekin batera praktika koherenteak jarri behar ditugula martxan, sektore gehiagotara iristeko. Eta horrek eskatzen digu, ne ustez, euskara balio aurreratzaileekin lotzea, lehen aipatu bezala, eta euskararen iruditeri kolektiboare berritu. Hemen dago, ez gurean bakarrik, justu gaina gaur goizean garabidekoekin, galdera hori daude, momentutan hizkuntza gutxitu guztietan. Zergatik, eta zertarako egin behar dugu euskeraz, edo kitxuaz, edo gallego, zergatik, zertarako. Uste dut, galdera horiek, eta guk gatoz tradizio batetik, mundu aldatu zaigu, eta horrengo belaunaldiak ere jakin behar duela horiei erantzuten, ez? Ezagutzaren universalizazioa. Hau zen, nik akatsik egiten ez nuenean kalian, pixa beranduxeago, baina hau zen, hizkuntza ezagutzaren grafikoa, adinez hain, eta hau da azkenengo inkesta soziolinguistikoak ekarri diguna. Hori sekulako lorpena da, eta horrek jartzen gaitu beste estadio batean. Talde horretatik, uste guain dagoen eztabaida eta sozial horretan badagoela beste palanka bat daukaguna dela, adin batetik berako haur eta gaztek euskaraz jakitea bermatzea, euskaraz eroso egin ahal izateko bermatzea. Ulermenaren universalizazioa jartzen nuen, ahalik eta gune sektore guztietan, eta gero hizkuntzaren praktika sustatu eta motibatuko duten metodologia aktiboak eta komunikatiboak erabiltzea. Gero dauko, hirugarren puntu bat, eta, ari gara, azkemola hontan, epaitegietatik, zer datorkigun, Nafarroko egoera, iparraldean, eta hor badago, lege babesa eta nazioarteko estrategiak. Labur esan da. Uste, euskararen lege babes hori indartzeko aukera guztiak aprobetxatu ditugu, hemen sailburu aukita, berak ni baino beto daki hor ze aukera, ze zailtasun eta ze txolopotea daukagun momentu enten. Baina, palanka hori ere horre uki behar dugu. Alden guztietan, lantzeko eta best. Eta gero, iruditzen zait, importante dela, hor esnekien etorri behar
zenuenik, ez diat abisatu, baina uste dut hor Euskal Herri osoko hizkuntza politika koordinatu eta ez bakarrik instituzionalak, baita maila sozialen ere, eta barne harremanak sendotu. Lehen Andresek ere aipatu du, uste dut ego-ipar harremanak ikeragarri eten direla, azkenengo 2-3 hamarkadetan, eta herri kontzientzia hori, herri praktika hori aurrera eramaten saiatu behar dugula, eta kasu honetan neukan hiruko ituna ere indartu eta garatu. Eta gaia nazioarteko parametroetara eraman gaur egun, nozetor, gero eta gehiago gure jokalekua nazioartean izango dela, edo estatuetan, edo Europan, edo baita mundu mailan ere. Uste dut hor, beste aliantza batzutan pentsatu behar dugula, eta, bueno, ikusentzunezko legeak ere, bueno, pues horrek ere erakutsi digu pixat bidearen zati bat, baina uste hor lana egiten ari garela, baina hor biderkatzeko aukerak baditugula. Hurrengoa da erabilera esparruak zabaltzea, lehen aipatu duena. Eremu ez formala ditugu, lan mundua daukagu, arnasguneak eta erabilera nagusiko eremu geografikoak zaindu, eta eremu soziolinguistiko erdaldunetan euskararen erabilerarako aukerak bermatzea, ez? Beste palanka, eta horretan ere lanean ari gara, eta nik uste herri bezala ondo kokatuta gaudela, Wikipediako zerrendan uste 34. postuan gaudela, Kalbet barometroan 28an jartzen ditu, munduko hizkuntzen artean, bueno, hau da, beste palanka bat, ezinbestean, ez dakigu, eta hemen galdera asko dauzkagu. Adimen artifiziala garatu ondoren, eta itzulpenak, ez dakigu hemendik 5, 10, 40 urtetara, baina momentu batean, edadiak audifonoa dauzkat, gertatu ahal izango da, batek alemanez hitzitea eta nik hemen euskaraz entzutea. Hori gertatu ahal izateko, euskarak gaituta egon behar du, horren behar du, baina horrek zer ekarriko du. Hizkuntzak ikasi behar ez badira, segurazki, orduan ja, autokonstientea eta norberak egiten duen autu sozial, individual eta politikoa hizkuntza bat alabeste erabiltzeko, giltzarri izango dira, herri bezala bizirauteko alaz. Eta hau, soziolinguistika fikzioa da. Baina, bueno, hor gaude ere, eta gero, azkenengo erronka ikeragarria izango dira etorri berriak eta aniztasuna. Eta hau da, oso gai konplexua, oso ongi ez dakiguna nola heldu honi, inork ez daki, askotan aipatu dut, ekarri genuen aditu bat Kataluniatik, eta esan nire, bueno, eta zuk ezauze gaituzu, badakizu, nora behiratu behar dugu euskaldunu gai honetan. Eta esan zion, ino ez dago erreferentzia garbitik. Denok ari gara erreferentziak ere egitzen. Eta uste dut hor, alde horretatik, eta lehendakariak aipatu duen bidetik ere, herri honetan egiten ari garen lana, badela eta aurretik ere aipatu, erreferentziala hemendik kanpoko askorentzat. Eta honekin amaituko dut. Eta askotan aipatu izan dut. Hor garabideren bidez eta bestela izan dago, eta gogoan dut behin etorri ziren eta kitsua bat zen, bueno, hain zen hain ordezkarik, gainean Miramonen telebistan eta esplikatzen zertan are egiten. Bueno, pues ari gara, eta momentu batean buruzagi kitsua bat zen, eta zen dira, Kike, no nos explicas eso. Explícanos otra cosa. ¿Qué pasó aquí? En la década de los 60, en un momento, una lengua que no teníais ni estándar, no teníais poder político, no teníais poder económico, estabais desquiciados, estabais en un momento de desaparición, en el peor momento de vuestra historia, en una lengua oprimida. ¿Cómo es posible que alguien le dé la palanca, mueva una palanca y empiece un proceso de recuperación? Entonces decían, los quechuas lo que necesitamos es esa palanca, luego ya vendremos a ver lo que hacéis. ¿Cuál es esa palanca? Uste dut, palanca horregatik gaudela gu gaur hemen. Eta hori dela transmititzen asmatu behar duguna. Eta bukaeran, bai arek eta bai gero gales batek esan dako, eta askotan aipatu dut, biek esan dako, eta los vascos no nos podéis fallar.
Eta uste dut hori lortzen dela, esan dako beste gozatu. Eta oso garbi ziguten, zuek aizeate, zuek zaudete vanguardian. Gure problema gabezi, histori, ezintasun guztiekin, gu gara momentu honetan hizkuntza bizi berritze prozesu kakotxa artean arrakastatsu bat aurrera eramaten ari garen munduko herri gutxitu bakarretako bat. Hori ere bada, sortea eta erantzukizuna. Oie, palanka, bueno, bai. Zegero, hau, 30 segundu, hau da bonus track. Hau da, hilabete honetan, atera da aldizkari bat, hizkuntza espainolaren inguruan, hala izendatzen dute beraiek, Arque Letras, ustete Real Academia de la Lenguaren inguruan, eta orduan, Kadizen izan da, espainolaren inguruko kongresua, guain dela gutxi, eta hemen 14 gu biltzen garen bezala, jende asko biltzen da, beste leku batzuetan, eta hauek beste gaira daukate, guk euskara dugu, hau daukate espainola. Eta dian, bueno, adituak, lehen mailako jendea, eta atentzioa eman zian, eta espainolaren amia egin dute, eta jartzen dituzten hori, zein dia ahuldadeak, zein indarguneak, zein mehatxoak eta zein aukerak. Eta gauza batzuk kuriosoak. Daiteke 7 diferentzien jolasa, euskararekin. Aizkar, ahuldadeak ez dira ondo ustiatzen espainolak eskaintzen dituen aukerak. Eremu zientifiko eta teknikoa. Nazioarteko bizio eskasa. Harritu nauen, guzat, geografikoki espainola gutxi barreiatuta dago. Eta bere egiten duten irakurketa da Espainian eta Ameriketan. Hortik kanpoz dago, eta hori ahuldade bat. Eta gero, aurrekontu eskaseak, gara gu bakarrak, hori esaten dut, bingen, ahalegin bateratu eta estrategia adostuen falta. Ez gara gu bakarrik ere, hori esaten dut, ez gara, nik uzetau kopiatu nahi dutela, hori beste kontra. Eta espainolanen ezagutza maila pobreak. Mehatxuak, inglesa, ez dira originalak, beste hizkuntza batzuen goraka da, hazkuntza ekonomikoa bultzatuta, eta azkenengo lerroak atentzio eman dit. Eta irakurriko ez, hor dago bezala. Espainolaren ikasketa ez hartzea beharrezkotzat lanerako. Hori da Espainitik eta Amerikatik kanpo, jontxo. Bat honitzen beste gauza batzuk ere, eta gero, indarguneak eta aukerak ez dauna behar. Hau da, bonus track kuriosidade bezala. Eskerrik asko, Kike, gauzatxo bat esan behar dizut, konfirmatu didala Andresek txolopote hitza ez dala agertzen Euskaltzaindiako hiztegien. Sartu behar da. Bai. Hor zaude, ekarri izan bazendu ura, hain zuzen ere proposamena egiteko fitxa, eta eraman nik bihar lekitxera. Andres, jakindagizun esaten didatela, Eluiarra hiztegian bai agertzen dala. Baina ez da normatiboa. Eskerrak. Eskerrak. Bueno, eta honekin galderen txanda zabalduko dugu, norbaitek nahi badu galderen bat egin, altzatu mesedez eskua eta mikrofonoa urreratuko zaizue. Urrutiaren zat. Zuk esan duzu behar bada oraindik erasoak jasotzen direla honen euskararen estandarren naurka. Nik ikusten dudana da eraso horiek gerota gutxiago direla, itzaltzen ari direla zorionez. Eta galdera bat, gustatuko litzaidak jakitea, zergatik 1978ko Arantzazuko bilera horretan eta hurrengo bilera horretan eta Biasante eta beste Quintana eta horiekin, zergatik eta ez dakit ados badozu nire
afirmazioekin, bera, zergatik gelditu zen bizkaieraz pizkat baztertuta horrekin eginda. Zuk ondarrutarra zara, bakizu idazle oso zonak ondarrun egon direla, momentu hartan eta harinago, eta oso euskara politean, eta, bueno, eta gero, zuen eskuzabaltasunaz probestuz, lehendakariari gustatuko litzaidake beste galdera bat egitea. Lehendakari hemen bi faktore dagoz, orain atzera bueltarik ez daukatena, globalizazioa eta eraldaketa. Nola ikusten dozuzuk borroka hori? Globalizazioa homogenizazioa erango gaitu, edo erreakzioa egongo da eta gutxituen hizkuntzak eta gutxituen kulturak gaienduko dira. Hor borroka horretan. Eskerrik asko. Lehenengoari buruz erantzuna azken baten nik egin dudan erlatoren ariti dator. Gehien bat gutxieneko estandar hori eratzeko momentuan bilatzen zena eta hori da lortu zena ortografiaren ikuspegitik lan egitea. Gero etorri ziren hain zuzen ere aditza, bestelako hiztegiak eta abar. Sokoratuta geratu zela, bai behar bada sokoratuta baino nik esango nuke aukeratu zen estandar horretatik aparteagoa edo aparteena zegoena bizkaiera zela. Hala eta guztiz ere, datu soziolinguistikoak hizkuntzaren ikuspegitik ez dira hain aldrebesak. 1973 urtean, Irizarrek esate bateako hiztun kopurua nolabait balioesten zuela Bizkaiaren ikuspegitik eta Gipuzkoaren ikuspegitik, iaia 200.000 inguruan. Zein zan helburua? Helburua zen gehien bat, ortografia erkide baten bitartez, nolabait aurrera egitea. Gero, egia da, gehiegikeriak etorri ziren. Eta nik esango nuke, eta publikoan esan dut beraz ez dute gauza berririk izango, belaunaldi oso bat zutara botatu zen. Ordura arte, zebilena euskalgintzan, edo ez ginen izan gauza, orduko euskaldunak, nik gazti nintzan horretarako, baina ez ginen gauza izan hoiek ere integratu ahal izateko proiektuan. Proiektu horrek aurrera egin zuen, de facto aditza eta bestelako elementu morfosintaktikoak batu zirenean ala beharrez, beste remediorik ez zegoelako, Bizkaian ere euskaltzaindiaren partaidetzarekin elementu morfosintaktiko horiek esateako aditzaren taulak eta barre egin ziren, eta nik uste paradigma, horren paradigma, Bizkaiaren egoeraren paradigma izan dela betikoa ezagutzen dugula Mikel Zarate eta Labairuren egitea, hau da, dakigunetik ez dakigunera. Behar bada paradigma horretatik beste aukera batzuk ere izan zitezke, esate baterako azpi estandar bat sortzea Bizkaiaren kasuan edo Demagun Xuberaren kasuan. Baina iparraldeko egoera desberdina esan ze orduan, beraiek Nafar Laburdinitega hogen bitartez zeukaten alako, nola esango nuke, akademiarik gabeko batasun bat, ezta? Inglaterran edo lako herrietan gertatzen du bezalazi. Eta gero bazituzten, eskualduna gerra horrean, herria gerra ostean. Gure kasuan hor geratu zen. Eta horrezatxik hain zuzen ere, gara beste batzuk pentsatzen duguna, eta momentu honetan, euskaltzaindian gaudenok, pentsatzen dugunak ez direla inundik ere kontrajarriak, mailak bereiztu egin behar direla. Eta ezin dugula galdu estandar baten izenean euskararen bizitasuna. Euskararen nolabait bizitasuna, ari naiz herrialde eskualdunen bizitasuna. Baina bizitasun horrek ezin duela inola ere ukatu estandar baten premia. Eta hau esan da baten batek esan dezake pastelero ederra egina zaude, Urrutia jauna nork bere buruari esateare meritua dauka. Ez realitatea da, beste herri batzuetan ere bizirena, bestelan joan gaitezen Suizara edo beste leku batera non ikusiko dugun zer nolako distantzia dagoen baten eta bestean. Egia da eta nik uste aitortu egin behar da dela, belaunaldi bat ez genuen jakin belaunaldi hori gure ganatzen.
Eta horretan jakin izan duena, eta horretan lagundu egin duena ikaragarri, transmisioa problema dalako, transmisio bat egiteko tradizioa ezagutu behar duzu, eta tradizio ezagutzen espaldin baduzu, zer gertatzen zaizu, azken baten gauza exotikoen bila joaten gara, eta lekeition hasten baldin bagara alfabetizatzen, euskera estandarren ikuspegitik, eta erakusten duguna da asular, jakin gabe, Eusebio Urquiaga han zegoela, hor dago problema. Eta problema izan da batzutan hori ez dugula jakin. Nik uste hori ja gaur egunean nahiko pasatuta dauela. Baina egia da, bidean gauza batzuk galdu ditugula. Eta horretan, Bizkaiaren kasuan, Labairu izan da sekulako lana egin duena hori berreskuratzeko horren lekukotasuna emateko, eta ez diot hau, hemen igonet dagoelako, ez, hori sinisten dudalako eta praktikatu egin izan dudalako eta praktikatzen dudalako. Kontua da, estandar guztiak eratzen direnean, galerak badira tartean. Katalunian ahaztu egin dira, baina Katalunian ez Institut de Estudis Catalans baino lehenago egin zen beste bat, akademia bat, porrota egin zuena, 2000 eustot egin zuela. Gero egin zen beste akademia bat IES-eren kontra, gero izan zuten, Alcover eta bestien, horrelako prozesuetan gauzak ez dira samurrak izaten, eta jakin egin behar da. Guk gure prozesua egin dugu, eta prozesu horretan, galera batzuk izan ditugu, zergaitik ez. Egin behar duguna nire ustez, horiek ere errekuperatu neurri batean, eta errekuperazio horretatik merituak aitortu. Egia da, orduko belaunaldi behar bada, eta Xabier Quintana aipatu duzun bitartean, eta bihar ikusiko dudanez, eta zuetariko baten batek belarrira esaten baldin badio ere, zer esan du? Esango dizuet. Egia da, esateako muturretara joan ginela, baina joan prozesu hori, baina beharrezkoa zen behar bada, estandarren ideologia edo estandarren bultzada hori baliatu alizateko zebestelan, geratuko ginen ez aurre eta esatzea. Arinegi izan zela, bortitzegi izan zela, bapatekoegi izan zela, behar bada, baina gaur daukagun ikuspegi historikotik ikusita hori esan dezakegu, orduko hartan bizi behar izaten zen. Ondarrun izateateako zuten inolako problemarik estandarrekin. Ez. Esaten zuten kasurik onenean, ni ondarrotarra daitxe, baina berbaitxe ben, ulertzen duzu. Hori da, eta gure alfabetatze, hemen mirakulu aipatu da, alfabetatze kanpainak mirakulu batzu ziren. Azken baten antolatu ziren inolako aurrekonturik gabe, bolondresaren edo voluntarioen ikuspegitik, herri, eskolak, eta abar, eta lortu zen sekulako zabalkuntza estandar horren ikuspegitik, hemen izan dena, zerbait egin nahi baldin badugu etorkizunari buruz behar dugu tresna bat, eta tresna hori da estandar. Ez ulertu estandar modu finko, zurrun, ez modu dinamikoan ulertu behar dugu, zebestelan jai daukagu. Erantzuna da, segun. Konturatu behar dugu, zer dan lehenengo eta behin globalizazioa. Eta globalizazioa proiektu politikoa da. Ez da ekonomikoa, ez da finanzieroa, ez da kulturala, da dana. Orduan, gizarte global horren aurrean, zuk eukiten ez bauzu erantzun propio bat, orduan, ezein da arazoa, azukre koskorra izango, balitz bezala, desagertzea, urtzea, kafe horren barru. Eta hori da, segurazki gauzarik garrantzitsuna. Momentu da, behira, akademia munduan, zer esaten dute, guru batzuk ez da, Cylinder dela, Castells dela, kultura shapes economy, the economy. Kulturak ematen diola forma ekonomiari. Hortik aurrera, behira, oain esaten dute, Merrill Roulette adibidez, linguistika famatu hori, gure laguna gaina, kakotzen artean. Beak esaten du, oain dauzkaula 5.000 baino gehiago hizkuntz eta herri gure mundun. Eta berak esaten du, apenas gedatuko direla, mende honen bukaeraraino, apenas gedatuko direla 500. Eta gure laguna dalako, berak esaten du, eta aietainko bat, izangoa, euskara eta
Euskal Herria, Euskadi edo Baskonia. Baina, konturatu behar dugu ze garrantzitsua den K horren barrun sakontzea. Eta hori da, K horren barrun, alde batetik hizkuntza, beste alde batetik buru jabetza, niri gustatzen zait buru jabetza, autogobernu baino gehiago, konzeptualki. Nik uste dute euskera oso inteligentia da hizkuntza. Niretzat, segurazki proiektu politenan ere bizitzan euskararen esan da. Ni hasi nintzen ikasten 40 urtekin. Nire alaba nagusiekin, lehenengo 20 urtetan mitzatzen ginen gazteleaz. Azken 17 urte hauetan, bizia euskaraz. Eta hori aldaketa kulturala da. Euskaldun zar batentzat oso zaila da, zikera ulertzea zer den hori. Zer den hori. Sakontzen badugu gureka, bai, egongo gara, munduko agendan. Baina momentu honetan gu ez gara poliedro, esfera gara, Osea, que lan desente daukeguna geure herrian. Alde ona, gure esku dagoela. Gure esku dagoela. Eta lortzen badugu, guri esker izangoa. Eta lortzen ez badugu, gure esker. Beste galderaren bat. Bai, bertan. Bueno, barkatuko diozu, ez daukat galderarik. Gauza bat esan nahi dut. Iruditu zait, ez zegoela gehiago galderarik. Nik eskertzen diot Sabin Arana Fundazioari arratsalde hau. Planazo bat zan, ez? Ostiral arratsalde batean. 2 ordu tarde hemen egotea. Zergatik, eta hau esaten dut, batez ere hizkuntza politikako arduradun bezala, iruditu zait oso interesgarria hizkuntzari buruzko reflexioa gogoeta zabalago baten barruan sartzea. Zehituta gaude, eta Kekek eta Bilok askotan bat egiten dugu, olako fototan da Andresekin ere bai, baina fokoa jartzen dugu hizkuntzan eta ez dugu ez kulturarekin, eta ez Ibarretxe lehendakariak planteatu duzkegun beste gogoeta batzuekin nahazten. Eta alde horretatik pozik noa, ze betiko gauzak entzutaz gainera kontestu baten barruan entzun ditut, eta uste dut oso aberasgarria izan dela. Beraz, fundazioari zorionak, eta eskerrik asko. Eskerrik asko zeueri etortzeagatik, eta noski zelan ez geuri izlari geri. Onartzeagatik gure gonbidapena. Eskerrik asko